Nik entzun da naukan, bueno, epaileak beti izan du zorrotz fama, Ergatio baterik du bost. Bertso epaileak nahiko onberak zirela, eta ez zutela iaia sekula bostetik berako bertsorik epaitzen. Osea, puntuazioa ezela sekula bostetik berakoa. Egia da hori, ala puntuatzen da bostetik bera ere? Bai, puntuatzen da. Garai bateko ez dakit, ni nauenetik, badakit, eta nik neuk egiten dut pen handiz beti be, gura gote behatzi eta marrak ipini. Orduan ipintzen dire behatziak eta marrak ere, hori izan durrengo galdera. Bai. Behatziak eta marrak ere, zera. Ipinten dire. Amar batek beldurre egon leike, amarra ipinteko. Amarra ipinten badot, urrengoak hobetzen badauzi ipinikotzat. Hori bada zure problema ondo etorri ez da. Baina bai, ipinleik ez. Egia da, eskara egiten behatzi amarretan eta 2 hiruretan. Abanikoa egaiek ez da moduen oso bera bezaiatu zala baten, kontaban aurki jokoan, eta bera kontrolatu zela oso abaniko ez du erabili bala. Claro, amigo. Ez duzu zigortu nahi asko, eta bildurreteko zu asko saritzeko abe bai, ia hurrengoa gorantza badoaz, bueno, doazela, datozela, gorantza. Ni uste dute gure erronka hori dela, gero betetzen dugun ez da erresa, baina gure erronka da abaniko hori zabaldu, eta 3koak ipini behar badire penasi ipini, eta 7koak 8koak meritu horrek txikiek erantzun askarrak, bideak zabaldu, emozioa sortu dau, batu iten dire puntuek, eta kurioso da, batzutan entzuten duzu ni pasaiat, 7etako bat izen, puntozio entzun azkenean, aurkezleak, eta jo, enau adoz, zuzara 7etako bat, zilege, enau, karo, eskerrak 7. Horregatik zarete 7. Imaginau Josu bakarrik daula epai eta berak erabokitzen da Euskal Herriko txapelan hori, mon. Nok jakin. Oden, asko begi guztiek bere ganean egongo ziren, ezta? Eta 7 gara, eta bueno, baten gora berak eta batzutan akatzak egiten dugu. Ez dugu, bertsonen akatzak ez dugu ikusten, eta batez be, merituek be, igual ez dugu ikusten batzutan. Baina era berean, zuek ere baduzu, zuen gustu estetikoa, zuen mami mota bat gustatzen zaizue bestea baino gehiago, eta hori zuek ere pertsonak. Eta landabe aurretik, gustu epai aldeko guz, eta bertsolari batzu bai guztoko beste batzu baino, plazak gu bertsozale gara. Urtean zehar plazetaragoa, zerrien bestean, eta guztetaneko bertsolari batzu guztatu. Txapelketan saiatzen gara, hori da gure lanetako bat, bueno, bai, nik guztotan hau favorito goda, beste zer, baina ni papelan ganean eta kaskoak epiten dozenean, ja ez dut ikusten do bertsolari, baina bardin jat nire zerean zelan dauen. Nire favoritismo hori ja ez da funtzionau behar, horretako preparatu gauz. Eta puntuetan dugu, entzuten dugu. Beste batzuk esaten dabe, epaile bakotxa gonberroko zala sarratute gelatxu beten, bat abestari alkarri ikusten dozue, eta ikusten dozue, bai, egoten gara begire, baina batzutan esateko ez duguleko harrapau berba bat, ia poto izan den ala ez. Karo, kuadernoan apuntatzen dugu esasutan, azkenengo berba bakarrik, azkenengo berba oina. Eta oina batzutan bardine da, baina adiera ez da izin bardine. Edo aditz nagusi beti izan aditz laguntzaile bat, azkenengo saioan pasazuen olango detaile bat. Eta olangoak komentetan dugu, edo iparraldeko berba bat, edo bizkaiko berba bat, eta horren epaiak gauz be probintzietako, leku guztietakoak, eta horren alkarre lagunduteko. Baina gero puntazioa bakoitzak berea, eta azkenean batuketa bat emon... Arindu alako transkripzioa egite ezinezkoa dalako, eta esaten zabiltza azken berbak alkarri lagundu momentu baten zalantzarik badauen bebai. Lurraldeko tasuna, Euskal Herriko lurralde guztietan ibili da aurtengo txapelketa, zeuek ere epailepe leku guztietakoek. Bai, hori da, irizpide bat erailten dena taldea osatzen denean fase bakotzean, eta lurralde guztiek gauz fase guztietan ordezkatute. Oin momentuen, oingo taldean dauz, Bizkaitar bi, Gipuzkoar bi, Naparra, Arabarra, eta iparraldeko ordezkari bat. Eta, bueno, gitzi asko, lurralde bakotzeko bat, zazpirralde bat izeleike, bueno, nik uste dute asko muturra eroate dela irizpide hori, eta, bueno, mentzate egiten da, batez be, bertsolari be, lurralde zabalekoa direlako, iparraldekoak, bizkaikoak, eta ikusi dugu bizkaiko bertsolari bat bizkairaz bertsotan, erakutsia hori normala dela, eta jende guztot eskertu behin dauela, baina momentu baten egon leike zailtasun bat berba bategaz, bueno, hori konpontzen da, atuan konpontzen da. Mesua, ala teknika, mamia, zer zaritzen da gehiago, edo? Horretan, teknika bai, eta mamie bai. Gaurko bertsolariek bi egiten dauz oso ondo. Ez emon niri teknika bakarri den bertso bat, edo mamie bakarritekona teknika barik, zeiduen ikusiko da
ez dela... Baina egia da, irizpide asko eta gauza asko esan dituzula kontuen, momentu baten argazkiena eta sinematografiko izatie be bai. Momentu baten Usu Alberdik aurrekuen telebistan esaten zuelako, bueno, asko bota du pentsakeratik, ez da ikusi, ez da izan bisuala, eta hor nik pentsatzen hasi nintzen, klaro, hori be bai, neurtzen da, zelan neurtu hau dana? Zelan egiten duzue hau ainarin, izen da, irudia darama, galdetzen da bila aldokurien? Nik zure galderari apur bat, nik uste dut, epaileak egon behar duela oso konzentratuta, ez da? Hor aldea dau, guk kaskoa deko guz. Ni tokoiat, egonaz txapelketa honetan hasieratik, final aurrekoen lehenengo txandako lau saioak indodaz, eta bosgarrenean, ez da, non izen zan, Amurrion izen zan, lehenengoa, zera, publiko horten nire bana. Aran dabe, erabakin eban nire kuaderno bardineroan jarraipen oso aiteko txapelketari, ezta? Eta gero, finalean beste lan batzuk deko da zelako eta saiatu nintzen, jarrera antzekoa zan, baina galdune bazan, oinak galdune bazan zera, eta puntuazio batzuk txarto mone bazan galdune balako zera, ez da goratzen dut sustrain kartzerako lehenengo bertsoan, enauela ondo kokatu eta berako ondo kokatu ebala zer zan. Zer zan, emakume bat, eskondute goana, eta afer bat eduki ebala bere sasoian, gizonezko bategaz. Eta galdeunaren puntu bat, eta klabe izin zen bertsoa ulertzeko. Claro, aldea zin da, kontzentrazioa aurreko saiotan, zerakaz, kaskoak ipinite, eta euneko 110 horretan. Bestela zuretzat ez dako bertsuek zentzunik, eta izan zuen ikaragarria dalako.